Mikel Sarasola izena etnik eta Aiakua naiz. IMH-en ikasi nun Goimaiako mekatronika industriala zitula. Oso gustu adilenez bi urtez, han. Gainare geho beste kurso bat egin dut espezializazioa IMH-en baitare. Eta oso gustua. Gaur egunen danoaten ibiltzen ez lanean. No, duda dakazue baten batek Goimaiako ziklo bat hartu edo karrera bat hasi edo hola. Nik animatzen zaituet Goimaiako ziklo bat ikastia, gainare oso ambiente ona da eskolan da pena merezi du nere ustez.